erregistroa eta aktibazioa egin ostean, urrengo pausoak ondoko hauek izango dira. Web atarian gure sarbidea jarriko dugu, erabili dugun izena eta kontraseñarekin. Behin barruan gaudela, gure profila editatu pestaina egingo dugu klik. Eta jarraian, plataformak pestainan egingo dugu klik eta bertan beteko ditugu datuak. Kasu honetan, PlayStation 4 jarriko dugu eta gure nika PlayStationeko idea, hau da PlayStation Online ibiltzeko jartzen dugun idea. Gogoratu bukaeran gorde klikatzea.